Bai, jakin bezala, bai, bat utxekin, 0-1 etorri ginen bueltan, eta Badajozen izan dako partidua oso oso garrantzitsua izan zen gutzako, bai, preparare eta tekniko guztentzako, ez. Zenen hiru puntuik eman zigun aurra pauso bat, partidu hona inda, nahiz eta lehenengo partidu izan da, ba hori, erratik bueltan eta bar, pixkat urduri egon, bigarren gozatian eman zen jokoa, nahiz, osea, oso osoa esan zen, ez? Ta nahiz eta gol minutu, laurita sortzegarren minutuan gol hori sartu, eman zegun indar pila, ba, azte honetan datorren parti hori aurrea atera nahi izateko. Hombre, beti San Gabriel talde katalana beti eman dugu burua ustek, ez? Oso ekipo kompetenti, osea, taldean, ni pertsonalki talde bezala, ba, irutze zait oso zaila dela aurritea, baina bueno, ni guzti guain gauden bezala, gogoz eta amarregun izandako jaiunun hauek eta geho, ba, esan gogotxu ikustegea eta konfiantzaren abaritzela gure arten.